Ikusten zuen bezala, ja bason zuhaitzak botatzen hasita daude, lehengo asteko ostiralean hasi ziren markaketa batzuk egiten, eta pentsatzen gendun, lehenengo markatuko zuela, gero gu kontrastatu ahal izateko, benetan behaiek esaten dituzten metrok dien, eta balorazio bat egiteko, ez? Gure harridurako astelenen ja hasi ziren zuhaitzak botatzen, normaltasun osoan gaina, eta hurbildu ginen behaien gana, langileen gana, inongo agiririk edo baimenik zerbait baote zuten, ez? Behaiek ez esan zuen, behaiek ez ekiela ezer, eta lanen aizien seguridadeko guarda batekin, guarda hori telefonoz jarduntzan batekin eta bestekin, eta zai gelitu ginen pixkat. Bakoitzak gure aldetik lanen, behaiek geldi zeuden, gu lanen jarraitu gendun, eta pixkan ere harridurarako ere bai, ertzaina etorri zan. Ertzaina etorri zan, eta pixkat gure beraien gana joateko motiboa azaltzen hasita, hitz egiten ez ziguten utzi. Beraiek ze segun eta ze jokaera izaten gendun, ze ondorio izan genitzaken, mehatxoekin etorri ziren. Besteak beste, mehatxoen artean zegoen, segun eta lanen jarraitzen uste ez baldin bagenien, atxilotuta eramango gintuztela esate iritsi ziren. Inungo momentutan ez zituten ez da entzun nahi ere, eta eskatzen genduna soilik izan agiriren bat ea espropiatuta zegoen, eta espropiatuta baldin badago zenbat ordaindu diguten edo ordaintzeko asmoa duten, ze aurrez begiratuta gaude, eta gure kontu korrontetan inungo sentimo bat ere ez dute ordaindu, eta nik uste zerbait logikoa badala bintzat ez. Horren ondoenen, pixkat zegoeratan gauden, bere garaien akten altxamendu eikia etorri zien garaien gu gure aldetik alegazio batzuk egin eta bidali dizkegu behaiei, eta zai gaude, erantzunen zai, kontrastatu nahi dugu beraiek diotena eta guk diogunarekin, guk eskatzen dugu kontrastatu, eta gutxinez bintzat, kasu txarren ere balorazio bat egin, eta hitz egiteko jarrera da gurea bintzat. Oen ez dugu inungo notizi jaso, eta aurrez esan dizueten bezala, bason zuhaitza botatzen ari die. Kazetari hoi. Gonbitea luzatzen dizuet, muntai honen aurrean, eta muntai honen interesak defendatzeko aginduei muzin egin, eta benetan errealitatea zuzenean herritarrei trasladatzeko. Beste gonbite edo, hau eskaera izan daiteke, baina gonbitea gehiago. Herri honetan baditugu asko eta onak, intelektualak, medikuak, irakasleak, apaizak, zer esanik ez tertulianoak. Gonbidatzen ditut, ezer gertatuko ez baliz bezala, jokatzen nahi dien bezala, gure pertsonen bizitzan dun garrantzia ikusita izadiak, gutxinez behintzat, berdin dit nola pentsatzen duten eta zer pentsatzen duten, baina gonbidatzen ditut hitz egitera behintzat, bildurri gabe. Eta gero herritar orori, beste gonbitea. Orokorrean lurra, ura eta airea gaitzat hartu, eta gonbidatzen ditut egunean 5 minutu bakarrik horta pentsatzera. Besteik gabe. Ze konklusiota jatuko diren, zer garen, zer ez osatua dagoen izakia pentsatzen hasi, eta lurra, ura eta airea, eta egunean 5 minutu. Zorionak, izadiari egin nahi zaizkion astakeri guzti hauen aurrean, moduik naturalenean espresatzea animatu diren, neska mutil, gizon emakume, orar, jendeari. Egiteko leku hausiok. Lau egur zahar, baina hemen gainean ondo egin dola. Egualdizia ona eta gau giro edarra. Hauxe ne oea, launak. Erregitzuan ona HT-ko obra gazi dela eta
kontraitea. Atzo bertan, abiadura handiko trenaren aurkari talde batek irudimena erabiliz eta zuhaitzetara igoz martxan jarri zuen desobedientzia eta erresistentzia ekintza dela eta bat egiten dugu. Itsasondo eta Legorretako udalak izan dira Goierrin, herritarrak informatu eta beren iritzia eskatu duten bakarrak. Itsasondon eta Legorretan abiadura handiko trenaren aldeko eta kontrako iritziak entzun ahal izan dituzte. Itsasondon eta Legorretan lurjabek udaletxearen babesa izan dute eta legez zegozkien eskubideen berri eman zaie. Hala bazegokien ere, halako ezer ez baitu egin Espainiako gobernuak eta are gutxiago Eusko Jaurlaritzak. Horien jarrera mehatxatu eta santaia erabiltzearena izan baita. Herritar eta lurjabeak izutu eta zapaldu nahian. Eta izaldi